Asuntoa dator aspaldianik. 2008an egin zan txostentxo bat zeinean, hauek zuaiz guziak, makal guzi hauek, bizkoitzalden dauden beste zuaiz kopuru bat eta baitarik Antalazarran dauden 6 zuaiz moztu egin behar zirela. Asuntua zeina zan, gaixo zeudela, arriskua zirela eta horren aurrian guk aurkeztu genuen alegazio bat eta egin behar izan da beste txostentxo bat. Guk eskatu genuen egiteak beste txosten berri bat kontrastatzeko aurrekoana, aurrekoa zan oso orokorra. Orduan, bigarren txostena izatez da txosten bera. Agertzen dire argazki pilo bat honetan, baina ondorioa bera da, moztu behar zirela. Nik uste agerian dagola, ikusten ditugu zuaitzak eta bizi daudela eta izatez, bai, egon badagoz gaixo daudena, baina gehienak ondo daoz, sano daoz. Orduan, hementxe da, egon badago problema, eta problema da egiten da mantenimendua. Arriskua aipatuten bada, beti egin alda inausketa atxo bat, ebitatzeko hori, arrisku hori, baina moztutea behetikan izatez bada beste arrazoi batengatik. Eta uste dugu, susmoa dugu, hemen arrazoia direzela urbanistikoak. Izatez hemendikan, prinsipioz, joango da bidegorri bat, bidegorri pasatako hemendikan, zuaitzak molestau egiten dute. Zer egin beharko zan gure ustez? Hemendikan bidegorria baldin badoia, eta zuaitza badagoz, bizikletaz datorrena, gelditu eta oinez pasau tarte hau.